Kaixo egunon, Garazi naiz eta bideo labur honen bitartez lurraren eta ingurumen zientziak irakasteko gakoak azalduko dizkizuet. Irudika ezazu une batez ikasplanet, gure ikasgela izango balitz bezala, eta aipatu behar da, ez dela lau horma dituen gelazel bat, baizik eta bizirik dagoen planeta txiki bat dela. Zu irakasle bezala, planeta hori zaintzen duen zaindari nagusia zara, eta zure ikasgela bizirik egongo balitz bezala, aldaketa jasaten ditu, erronkaz beteta dago, eta abar. Orduan, zure misioa, haren sekretuak ezaguteraztea, eta ikasleekin batera ikasplaneta ulertzea eta zaintzea izango da. Horretarako, lurraren eta ingurumen zientziak ikasgaia gure planetaren dinamika ulertzeko aukera ematen du, eta aldi berean, gizarteak dituen ingurumen arazo nagusien irtenbideak bilatzeko tresnak eskaintzen dizkigu. Honetarako, gogoeta zientifikoa sustatzen da, 3 mailetan, tokikoan, eskualdekoan eta globalean. Eta hori ezinbesteko izango da, gure ingurunea modu integralean ulertzeko. Dakigunez, ikasgaia LOMLOE legearen arabera kokatzen da eta Euskal Autonomia Erkidegoan 76/2024 dekretuak zehazten du, maiatzaren 30-koa. Batxilergoko kurrikulumaren barruan kokatzen dugu normalean 2. mailan. Eta beste, zientzia ikasgaiekin batera, fisika, kimika, biologia eta bat, lotura zuzena dauka. Gure ikasgela honetan, kezka batzu daude, ala nola, kutsadura, klima aldaketa, baliabide naturalen agortzea, biodibertsitatearen galera, besteak beste. Ikasleek ez dituzte kontzeptu txak ikasi behar, baizik eta ikasplanen bizirik sentitu behar dute. Haren bizitza eta erronkak ulertuz, eta arduraz jokatzeko motivazioa izanez. Ikasleen motivazioa eza, zientzian eta eguneroko bizitzaren arteko harreman ezaren ondorio sortzen da, beraz, arazo errealak eta gaurkotasuna dutenak lantza izango da gakoa. Hori bai, beti ikasleen interesa zeintzuk diren aztertuz eta horiei erantzuna emanez. Horretarako ezinbesteko izango da ikaslea protagonista bihurtzea, beraien ikasketarena, eta hori metodologia aktiboekin lortzen da. Talde lanak, arazoetan oinarritutako ikaskuntza, kasuak aztertzea, proiektuak eta abar. Motivazioa mantentzen da hauen bitartez eta pentsamendu kritikoa garatzen da, autonomia landuz. Metodologia hauek egiten dutena edukiak praktikotasunera eraman eta horrek ikaskuntza esanguratsu bat sustatzen du, erabilgarria eginez. Irakaslearen rola ez agintaria izango, baizik eta gidari, laguntzaile eta bidaide izatea. Azkenik, ikasleek ulertu behar dute ikasplanet hori edo planeta zaintzea, ez dela ikasgai bat gainditzea bakarrik, gure eguneroko erabakiek planetan duten eragina onartzea izango da eta ardura hartzea. Hausnarketa horrek egingo duena da, ikasleak jarrera arduratsuagoak eta kritikoagoak hartzera bultzatu, eta ikasketa zientifikoaren estrategia ezberdinak erabiltzen ikasten dute. Galderak, hipotesia proposatzea, datuen interpretazioa, emaitzak, ondorioak eta abar. Eta honek, eragiten duena da, egoera errealetan zientziaren hizkuntza egokia erabiltzea. Honen bidez, ikasgaiak funtsezko zer egina du batxilergoko ikasleen ibilbide akademikoan eta pertsonalean, ikasleek etorkizunean edozein bide profesional aukeratzen dutela, ezinbestekoa izango da, ingurumen ikuspegia gizarte jasangarri bat eraikitzeko. Azkenik, beraz, lurraren eta ingurumen zientziak ez dira soilik irakasgai akademiko bat, baizik eta ikaslei mundua ulertzeko, zaintzeko eta eraldatzeko tresnak eskaintzen dizkion esperientzia hezitzaile bat.